Gugea unibertsitateko ikasle batzuk, Gasteizkok danak, Gasteizen ikastedunak, eta gure helburua da bi urtez behin moto bat eraikitza, zerotik, guk dena diseinua egite dugu tailerrian, eta pixkat babeslekin eta Gasteizko enpresa askokin egite dugu lan, moto produktu bezala aurkezteko, eta esan dakoa bi urtez behin txapelketa bat egitea Aragoien, eta munduko unibertsitate askok parte hartzu txapelketa hortan, eta gu Gasteiz errepresentatzen bezala atatzea. Mondragon Assembly izan da oso garrantzitsua aurten. Eman digu aukera babesle modun, pieza asko iteko eta gaina denbora oso gutxin. Eta horri esker lortu dago Pirilen ukitzaia gure prototipoa ja erdi bukauta. Proiektu honetan etorri zitzaizkigun azkenean ikasle talde bat, irrikitan lan eta proiektu bat garatu ahal izateko, azkenean zen motor elektriko bat egitea konpetitzeko, eta guri oso interesgarria iruditu zitzaigun, azkenean guk ere proiektu kudeaketa horiek egiten ditugunez eta proiektu berritzaileak egiten ditugunez, beraiei proiektu hauetan laguntzea. Orduan, oinarritu gara printzipalki bi puntutan, lehen da bizi eskatu ziguten beraiek diseinatu dituzten pieza guztiak ea ekoitzi algenituen eta mekanizatzen, orduan bialdu zizkiguten diseinu guztiak gure hornitzaile eta gure laguntzarekin mekanizatu egin ditugu eta beraieri eman eta ajustatu, eta bigarrena ikusten dugu azkenean talde oso talentu handikoa dela, berritzaileak eta etorkizun handikoak, orduan esaten genuen proiektu honetan parte hartzea gustatuko litzaigukela eta beraiei laguntzea orain arte ikasleak diren bezala garatzen etorkizuneko erronkak bete ahal izateko. Eskerrak eman Mondragoi eukiguen bizkortasunagatik eta kalitate oso honeko piezak inditulako.